Grabatzen ari garen unean 10:28 minutu diren. Honetan gaur Zaldibarren Olazar txapelketako lauterdiko finalerdiak jokatu dira eta lehen finalerdiaren analisia egingo dugu. Kasu honetan Eki Irribarria eta Unai Amiano izan dira nor baino norgehiago eta garaipena Irundarrarentzat Unai Amianorentzat izan da 22 eta 21 emaitzarekin. Egia esan, hasieratik ikusten zen norgehiagoka oso estua izango zela, baina azkenean xehetasunen ondorioz Unai Amiano sailkatu da finalera. Norgehiagoka hasieran Amianok hartu du abantaila, Irribarriak bizi mugitu du pilota, baina Amianok erakutsi duen defensa benetan ikeragarria izan da, horrez gain Ormabikoarekin ere min handia egin dio Irribarriari, eta nahi eta ezin batean ikusi dugu Eki Irribarria behar bada hasiera horretan, ez? Pilota bizi mugitzen zuen, baina Amianok denak erantzuten zizkion, eta gero Amianok jokaldia egiteko aukera zuenean min ikeragarria egiten zion Eki Irribarriari, eta horren ondorioz 5-2 aurreratu da. Gero ordea, pixkanaka Eki Irribarria norgehiagoka berdintzen joan da, eta 13 eta 12 ipini da lehen da biziko aldiz aurretik. Horrera arte, egia esan, jada partidaren afera dezente aldatu da, ez? Fisikoak gehiago jokatu du behar bada distirak baino, batez ere saketikan min handia egin dutelako, biek ala biek, eta horren ondorioz, Eki Irribarria 13 eta 12 aurreratu da, Amianok sake batzuk erantzun gabe utzi ditu, eta pentsatzen genuen behar bada horrek Irundarra norgehiagokatik atera zezakeela, aurretiaz nahiko ongi, baitzioan norgehiagoka Unai Amianorentzat, eta pentsa genezaken, esan bezala, hortikan pixka bat norgehiagokatik irteteko edo aukera horiek edukitzea, baina ez talak hori gertatu, lanean segitu du eta ia esan oso estu joan dira markagailu osoan zehar, 18 eta 15 ere ipini da Unai Amiano, eta hor da bien ala bien nekea asko nabaritzen zen, sakez ikeragarrizko mina egin diote elkarri, behar bada sake batzuk ere erantzuteko modukoak ziren, baina bien nekeak eta elkarrekiko zioten errespetuak pilota asko goiko koltsoira eraman ditu, eta hor biek ala biek izan dute takada ateratzeko aukera. Gero ordea, 18 ere berdindu du Eki Irribarriak, hor jada Unai Amiano ere nekatuta ikusten genuen, hor hasieran egiten saiatu den joko hori hau da, bizitasunarekin, Eki Irribarriak eskuin oso ona baitu eta eskuinarekin min ikeragarria egiten saiatu da, eta hor atera zaio hori, Unai Amianoren nekea zela eta tantoetan nagusi izan da, baina gero 21 eta 19 ipini da Amiano aurretik, Irribarriak bitantu hon egin ditu, baina azkenerako Unai Amianok maixutasunez, klase handiarekin, Ormabiko bat egin, eta Iker Irribarriaren erantzunik gabe geratu da, eta ondorioz, Eki Irribarriaren erantzunik gabe geratu da, eta ondorioz Unai Amiano selkatu da finalera. Hauxe beraz, esan beharreko guztia, hurrengoan gehiago izango duzu, bitartean on izan, agur.